Ongi etorriak txorienera, gaurko errezeta beroti joango da, bueno, zuze, luzaketak iten ja beroketa ariketak eta. Lemon erori nintzen da, gogortuta nago. Lasai, gaurko saldak arinduko zaitu eta berotuko zaitu eta. Bueno, bai, esan bezala gaurko errezeta edo gaurko eguna berotik joango da, salda eder bat prestatuko duelako sustantziz betea. Eta ez hori bakarrik, bueno, zigor hortik atera da zehatz-mehatz Foru Aldundiaren eskutik Araba mailan haragi behi ustiapen onenaren saria jaso duen Joseba Jauregi bisitatzen, ezta? Eta elkarrizketatzen. Bi aldiz jaso du, sari hori, orduan ez da edonor. Hori da, eta zu ere etzara edonor beraren gana joan, eta hori ohore bada. Hombre, ni bakarrik ez aldez gurekin izan zan, eta hor gure lantalde profesional guztiaren aldea itzien nahi du, Monika bertan egon zala, Jonbe gurekin egon zala, eta eskerrak ematea gure lantalde profesionalei, berari esker egiten bai dugu saio hau horren gustagarri eta politizatea. Hori zer da, sari bat jasotzen dezunerako gordeta daukezun espitxa, aprobetxatu zela minututxo hau? Ez, vale. Pastelak ekarritxu lehen Monikak eta pasatzen batzuk. Bika, luzapenak alde batera utzita, gaurko errezetan zentratuko gea, eta horretarako, aipatu bezala, salda bat prestatuko du kasu honetan, salda ontxo notxiekin. A ber, zain. Salda beroa ondo notxiekin, onjo notxiekin. Da hortarako zerrako egun sustantziz betetako salda iteko alde batetik, barazki baino beste alde batetik, haragi on bat. Horretarako haragitik hasita, lehenengo eta behin txankarra daukegu, gazteana kasu hontan, urdaiazpikoaren ezur batzuk, beti ere zapore berezi eta sendo emango diotela saldari, eta oio zati bat, laurden bat kasu hontan, txitsirioak edo garbantzuk ere bai. Eta barazkiri dagokionez, oinarrizkoa beti porrue eta tipule eta baratxurie. Gero, nahi bada, apioa, azenarioa eta arbia. Gaurkoan arbia sartu duzu. Gaurkoan arbia sartu dukoet, zeren eta intentzioa da bukaeran saldari hauek zuritu eta zatituta botatzea. Ingo diogu olako plus edo gehigarri bat plateraratzeari dagokionez. Gero, notxiekin batera, laranja kolore izango du, txuri kolore izango du, eta ziazer berde hori izango du. One question. Haragia eta sartu behar diozu gero ni, saldari? Baita? Sustantzia. Plater bakarra. Bakarra, bai. Eta azte guztian gehiago esjatekoa. Ego matean hau janda, azte guztiak gero, kokodriloak ite dute moduan, gero kieto. Zure esku. Baina, hemen notxikiteko pixkat berezik ingo ditu. Horretarako patatak ingo ditu labean. 180 gradutan, 45 minutuz edo patataren tamainaren arabera. Honetarako patatak sardeskarekin ziztatu, sartu eta labera esan bezala. Hauekin dadonen zuritu eta ingo dugu olako zanpatzaile batekin edo pureak egiteko pasatzaileoitako batekin ingo deuna da bere mami hori birrindu. Honi zer gehituko diogun? Irin bat, gari irine, arroza irine nahi duzuena. Parmesanoa, tapioka edo arto almidoi bat, arrautza bat, gozagarri gisa, piper beltza eta intxaur muskatua, eta hemen bitxikerio berezitasun bezala daukegu ontxoa. Pena da ontxo freskoa honetarako erabiltzen. Pertsonalki ontxo freskoa plantxan edo, bere hortan arrautzakin aski baten edo. Orduan, merkatun badazkegu urte guztin lehorrak, eta aurrez indeu prozesu hau da, lehorrak hartu, onjoa kasuntan boletusa, onjo beltza eta olako ehotzaile baten txikitu ditu eta hautsa edo irin bihurtu deu. Orduan ez daukagu hidratatu beharrik, ez daukagu ezerrin barrik, baizik eta honi nahasi, ore bat landuko deu eta gero honekin olako txorixo formako ingo ditu hilara batzuk eta gero erakutsiko dizugu, etxean etxetik ibiltzeko moduko notxi batzuk nolain, forma eta guzti. Beraz, astea besterik ez zaigu gelditzen. Onjo hautz hori saltzen dute, batzuk olako potoak eta onjo saltza horrekin, eta horrek ondo etortzen dira, edo zein, saltza bat itxeko, edo... Eta gaina euskal ekoizpena ere badago alde hortatik, hemen bertan ekoizten dira, baina, ez duzuela... Nik etxeko ekoizpena daukat. Nera nahi da oitxura dauka iteko olakoa. Oitxura dauka eta askota itxeitu jaso, lehortu, gero birrindu eta poto baten izatitu eta potatzen juten da gauzei. Eta horrean, beti onjo ikutua, perretxiko ikutu bat ematen dira.
Bueno, salda itxeko misteriorik handina da osagai onak izatea. Hori lehenengo eta behin, eta gero ura gehituko diogu, eta bigarren misterioa da hemen gainen atertzen zaion apar hori kentzea, gero salda garbi bat izateko. Hori beti, lehenengo, aragiakin eta oitxura izan egin beharko genuke, beti hori azkenean bitxaderan izena horti dator, espumadera. Eta zeratik izaten da, bitxak kentzeko. Hau hortarako guk ostalaritza eskolan hortako ikasi genuen. Ateatzen zaion bitxa hartu, eta gainetik kentzeko. Hortarako da gailu hau. Hartzea frigitzeko eta hori bebai, baina bitxadera berrez, gainean egiten zaigun apar hori ero gehizko hori kentzeko izaten da. Eta hemen izango duzue, hortara. Bueno, ura gehitu eta egozten jarri gutxi gora bera, kantitate hauentzako 4-5 litro ur edo egokik die, zeren eta zaporea nahi dugu, ur horrek zapore berezie izatea. Ero ondo konzentrauta, ez? Hori da. Zenbat ordu izango du hori? Ordu batzu, ez? Bai. Egi esan, etxen ekonomika bat baldin baduzue jarri eta utzi, aztu. Baina, hemen gutxi gora bera 3 bat behintzat nik emango nizkioke. Beraz, oain tope jarriko deu, tapa bat jarriko deu azkar egosten hasteko. Bai. Eta ero esan dakoa urte. Esatzen zaion aparra, jendu. Hori da, listo. Bestalde zer? Patatak. Eta, hortarako esan bezala. Zulatu. Zulatu. Zemat esan duzula 180 inguru, ez? Bai. Gehioi jarri ezkero azken finean nik uste dela gaineko geruzau gehiagin lehortu. Eta nahi deuna da mamitxu ateratzea. Konfitatzea. Orduan, 180 gradutan pazientzia. Azken finean errezetau pazientzia behar duen edo, ez, denbora behar duen bat da, orduan, hartu. Eta, bestela inokiak, ikusten baituzu, errezetak gehienak aurkituko dituzuenak hortik liburuetan ero, sarean ero, egosita bebai, patata hartu, egosi inalda, eta hortik zuritu, gero pirrindu, eta inokien errezeta oiko, normala gero hori izaten du. Patata egosie, irina eta arrautza. Eta gero bai bukaeran, batzuk erdian bebotal diogu gazten bat, baina errezena behintzat, irine patata, arrautza eta gero gatza. Egosi jendie eta gero horre beraiek dituzte gurinarekin eta parmesano gaztarekin hor naztu eta horako saltza lodiantzekoa sortzen zaio, eta hori izango zen naturalena. Hemen txorienen prestatu genituen behin oso gozuak egin genituen txipiroi tintakin. Inokia txipiroiak egin genituen aparte, saltza, eta inoki horiek salteatu genituen txipiroiekin da bere tintakin. Da horren geratzen dira, inoki belz batzuk saltza horrekin, eta zoragarria. 50 minutu programatu dizkiot, eta momentu hontan minututxo bat hartuko nuke saldan ingurun hitz egiteko eta honera dauzkan abantaiak aipatzeko. Lehenengo eta behin, bada ez, salda zein ongi sartzen zaigun gorputza beroan sartzeko. Baino bestalde badauke beste konzeptu bat, non adibidez jatordu sendo baten ondoren, ezkontza baten ondoren, jaunartze baten ondoren, edo esaten dugu, urdaiari atxeden emateko saldatxo bat eta listo. Ez, hori ere badauke, baina, abantaian arten, aipatzeko alde batetik hori goxotasuna ematen digula, gure gorputza eta burua berotasunen sartzen ditula, hidratatzen laguntzen digula. Hori, bagizu zeinek aipatzen zuen asko? Silbanak. Silbana, forever. Salda salea, eta neguan, azkenean beti, jendeari jartzen digune, ez da, egunean 2 litro ur eran behar dituzu, eta horrek uste dituzu botillakin, da neguan, ura erateak ostu iten zaitu holan, denpora guztian, ura bakarrik eraten egotea. Eta ura sartzen digunean, dena balio du salda batek, balio du txamamila batek, infusioak, kafeak, sopa batek, eta negurako salda gaina, guk gaur kasu honetan hau ingo du, baina erozin salde jalduzue. Eta da gauza bat, edo zerena egiten aldugu, eta horretaz gain, hori ez, bere vitaminak eta emango dizkigu, baina, gero hor, baldin eta zerena egiten duen barazkina izango da, emango dizkiguna onuragai batzuk. Adibidez, arraia edo aragik eta ezurrekin indakoak kolagenoa emango ligukete, eta kasu honetan, hori oso ona da, bai artikulazioentzat. Arraia nahi inoiz eran duzu? Salda moduan, nik hori ez dut inoiz, ez salda bat? Agian ez da olako itxure gure eskualden behintzat, baina, gehiago ez, eta gero oi askoan adibidez, bai araginat ezurrena, baina oi askoana simple bat esan genizake, kako txarten.
hau oso osona da eta gomendagarria da ez darriko minetzako. Baina, bueno, aragia izan da ere, ez, zigor? Eta hor mitoen artean, nik kenduko nukena da, oso kalori pila dauzkana. Salda batek garrantzitsua daukana da, Jaionek esan da, goi mailako produktuak, denbora, poliki ordu askoz han ustea egiten, eta gero iragazi eta ostu. Eta alba dugu oskaio, guk, freskatzen duela eta, balkoian usten duzu, eta hurrengo egunean ikusiko duzu gainean olako geruza zuri bat ikentzaiola. Geruza zuri hori da, daukan koipea. Koipe hori errexar eskentzen da, zeko gortuta egoten da normalean, kendu iten zaio, eta hor daukazu salda garbi bat, berotuko gaituena, nola esango nuke, alimentatu. Elikatu. Bale. Elikatuko gaituena eta sustantzi pila batekin. Eta koiperik, ia ezer, nik esango nuke. Eta berua badago, teknika erresa da. Hartu, bueltak eman olan gainean, urari, eta ero iskinetara juten da koipe guztia, eta kontu pixkatekin, kendu, berriro, kendu, eta horrekin, aramaixo aldera. Hori da, masterclass honen ondoren, beste masterclass bat ean hon izan den zigor, eta zer kontatzen diguten. Aione, gaurko horrak eta azteko nik uste hau esaten hasi baraza. Entzun arren Sanfer, bizu zaitugu patroi. Josea, jauregi, honek formala die? Bai, oso mantzu diez, eta ikusiko zu, oina jaten muten azten garen danak etorriako geure atzetik etorriko diez. Pentsu ege bai? Bai, bota potxo bat. A ver. Bota, tranquillo. A ver. Bota. Bueno, baina, hau zer da, oine, pastore elektriko baino bio, ez da? Hau esaten daue txakurri baino bi dala. Txakurri baino bio, Txakurrik onena pentsu esaten daue, oin. Bai, Bueno, baina, a ver, Joseba, zuen okeliak sekretu bakarrik ez da izango, hau? Ez. Hau erabiltzen da bakarrik udazkenien eta udaberrixen behixek apurtxo bat engainetako eta hurbilketako. Bestelan urte geixena kanpoko forragia zitzen dago urte geixena. Gero neguen bedarro ondua ibiltzen diez, barruen da zenien eta honekin. Handan, zuen okelien sekretua, arretxola inguruko aixe sanua ero zein ja? Bueno, ez dakiz lan esan, baina hemen hori, natura zabalien eta akizton bizta daukie beixepe eta naturan aire librina hasitzeko beixe diez, generalien. Noz hasi zeinan zu guztionek egin, Joseba? 2006-en hasi nintzen, aurretik nire gurasuek hasitzea zen, eta 2006-en ja nire izenien ipini nagoen esplotazioa, eta oinarte. Eta oin, behiak bai, hori beti okeletako behiak izan dira, ero esnerik eta eukin jozua? 1992 arte egon ziren, etxien egon ziren esne behixek. Betzen gehitxuen behixek, eta gero hasi ginen okela behixekin, herri behixek izeneko diez, Pirinekak. Eta gero daukau txarrixipe badauket, eta gero Horixolen eta Santikutz ermintza onduen ibiltzen diez hauntzek eta harri batzuk. Baina horrek zer... Pasatiempos. Aspertik ezala, Joseba. Ez, baina pena emuten duz, etxik, ama baserri zen hazen hauntzek eta ardixek, eta hilzienien osabak eta pena emuten duz kentzie. Claro. Ez da geixo bihotzeko... Vale. Bueno, txarrixia duko zuzula esan duzu, honena, txarrixek eguztea joan gora, baita? Vale. Txarrixek olako hori bierda bero? Ez. Aleik txupetan hasiko batzu fraganketan. Bai, momentu nena. Garbi etxera jomonaz? Garbi ez dakit, baina usein eringo zule seguro. Taki banik, Joseba kontatu zigun modua, pentsu hori daukatenetik, hartzaiek eta txakurrik eta behiak jasotzeko bintzat ez dituzte behar. Hala, ostra, izan zen, Landro berretik jaitxi. Hola, ikusi gintuzten ontziakin, pentsuakin, eta behi guztik korrika gure atzetik. Hartzai itxura ematen da. Txak. Goi mailako ganaua eta tokia, bitu, aramaixoa junal bauzue, oso polita. Auzo guztik, guarexolan egon ginen, baina auzo guztik inguru ikusgarria. Horra, gertuatu jaio. Hoiz gerlitzen da alegitik eskubirantz ezkerrean? Ez, eskubitara. Bale. Eskubitara, gertu. Bale. Ez, baina... Eta bestaldean, ni bizinar. Orduan ja bizita aprotxatu eta ne hori mendian bestaldean. Motorian teia mendira igon,
Zatea menditik zabalanditik arrasolara jetxi, eta arrasolatik, eta kabadinora. 2 orduko buelta, pasioen, 3. Bizikletan, ordu natzetik, ordu erdi. Pentsatuko dut. Bueno, bai. Guaze kontatzera, hemen, zer daukagun egin da? A ber, lehenengo eta behin patatak aurreratzeko edo, pixkalanak aurreratzeko lehenagotik jarri ditu, orduan, intzaizkigu. Bai. Eta txikitzen aiga jarraian olako prentsatzaile edo olako gailu batekin zapaltzeko, esan bezala, eta joango ga horko osagai guztik nahasten eta ore bat iten notxin orea iteko. Eta, salda hor dao, ea beleixen aparra ateratzen hasten zaion, pixkat garbitzeko. Nik etxean olako gailu bat ez daukazue purea batzeko, betiko lehengo ezein turmizakin, hori bai, horrekin irabia gailuarekin ezein. Baina patatak birrintzeko horrekin, ero sardezka batekin, ero egin alduzu, lasai asko, hor ez dago problemari. Erotu gabe, ez ibili oin, nikolako trabankulu bat etxean ez daukat. Lasai, zezate izu, sardezka batekin ere, egin bar duzuen kantidea egin da, ze desente ateratzen dira, guk hemen neurri hauek egin da, ez, Jaione? Guk hemen neurri hauek erabili ditu gutxi gora bera esateko, hemen daude barkatu kilo erdi patata, 150 gramo irin, 75 gramo tapioka edo almidoi, honako almidoi bat, arrautza bat, ontxoak gutxi gora bera horre ongo dio 25 gramo birrinduta eta gero 75 gramo parmesano. Oino zapore asko izango da, ez? Oino neurri horrekin? Bai, ze iruditzen. Oso ondo. Oino maite ditugu. Eta nik, guk, eta Euskal Herri guztiak, zema jente da bila oinotan, ibiltzal zaete oinotan, zen moduz doa urtea? Idatzi, txorieneabildua.eus eta bidali batzu, mesedez. Jasotzen ez ditugu nentzako, ni beti esatu, jendea esatu, ibiltzen zain guztiak mendian da, oinjoak ez dituzu jasotzen da. A ber, zigor. Lego eta behin, ez dakit, hiru ezagutze ditut. Zu nundi pasatzen za pistatik, bidetik, eta ni pista sekulan ez biltzen. Ni nahiz beti bidetxurrek, eta ni pista bat ibiltzeko ni pista baten, baina bide txurretan ez dezu ontxoa izango eskura. Ez, aparte goten dira, bide ziderretan desti goten, ontxoak eta goten dira, baina hala ere, Jaione, nik onartzen dut, 3 ezagutzen ditu dela, eta besteak ikutu ere ez ditut egin. Eta horiek 3rekin, moldatzen naiz, eta badaude bien, eta ez badaude, baina ez daukat pasintzirik hor mendian da inoiz, umekin da, pixate, umekin politia izatzen da, jolar moduan, behitzate eurei bilatzen jarri, eta gaur egun egia da, gaur egun internetakin da hori, mendian, badaude horako aplikazioak, ero onjoak zein dan zein ikusteko, eta estaldura baldin badago, ze hori bada beste gauza bat, estaldura baldin badago, behintzat jakin aldo sozio onjo da, da umek entreten dituta, mendira joateko, aitzako. Ez dizue aitzen inguruko jende, baina hori utziko dugu hor bakoitzan arabera eta libre. Zeba? Ontxoa eta joateare jakin inbar da nola joan behar den, hori, baina hori jakin, nik oina zelan jaso behar dien, zer ribilio, hori badakit, ez ditut ezautzen onjoak, nik ezautzen ditut 2. Hoi baina besterik gabe, bai. Irakitan, badoa, utzutzi, ingoet. Beira, hemen aparra hori ateatzen nahi dena kasu hontan, azken finen ezurrek eta askatzeguena da, eta unako txerrin edo urdaiazpikon ezurra hauek gaina geroz eta gehioatako eta koipea ere, bai. Beraz, esan dakoa, aparrak ongiken du eta gero gantzak ongiken du. Baok, etzigor hemen. Bai. Egin dezakeguna da, holako iragazki txiki batekin, txikiko baldin baukete hobe, baina, edo bestela bitxaderarekin. Poliki. Bai, eta aldea dago, holan garbiago geratzen dela. Hori da. Eta saldak, lehen esan dugu luzaroan eukite irakiten. Jatetxetan, behin baino gehiotan aipatu dut, gau osoa izaten dute. Hartu, eta han, txapa eukiten dute, txapa hundi bat, eta zua txiki-txikian ez minimoan jarrita, tapaekin. Gutxi gora bera izaten deltzea, hemendik onainokoa, olakoa, ez da izan bat litroan sartzen dien, eta egun osoak, gero hori, bai, gero hortik, beharrala erabiltzen juten die, eta ero bestela, Jaionek esaten duena ez, izozgailuan sartu, eta gorde, eta beharrala erabili.
Hori da, eta hemen aipatu du saldak azken finen harinez, olako jaki harin bat izan datekela, baino badauki beraien alterregoa edo esango nezake antagonista ere. Eta horren lekuko da, iaz, hemen iazko denboraldin egin genitun adibidez garbure zopa. Gehien bat saldan alterregori zopa izango da. Garbure, hau zein zen, zopa hau zein zen, olako heltzean goiara bat, pente jarri eta mantentzen zuna. Hola, arek zeukan, ate konfitakin, zer zeukan. Olakoak egia da, oso ohikoak direla Pirineoetako herrietan, ez? Hor badaukate sopa aranesa. Benazken ere badaukate hango beraien sopa. Eta hor, zer sartzen da? Nik uste dut aurkitzen duten guztia. Osea, guztia, ordua askoz, gero, barazkiak, gaina sasoikoak eta neguan izaten denen normalean, olakoak arbia, asa, eta olakoak botatzen zaizki, asenari izaten da, porrua eta gero, garbureak babarru txuria zehaman. Eta, han daukatena da sopa hauek, erabiltzen den guztia, gero, sopara dola eta maira. Ez zaila txerri egin ematen hortik sobrak eta ez dena aprobetzatzen da. Eta txerritaz hitz egin da, Josebak txerrik ere badauzka. Eta izan bat zedu dena, neun da piku ero. Usaia ere erra zeugan, baina haien bizitasuna eta ikusiko zuen, urrengo bideo. Joseba, behiakan zelaian itzi duguz, mengoz, txarri hartien. Hauek hemen jaiotzen dire o nola prozesua zein da azteko txarriak? Hemen honek txarrixo generalin jaixoten diez beste granja batzutan. Txarrikuma jasotzen dira. Txarrikumak hori da, eta hona etorten diez entre 20 eta 30 kilo bitartean. Generalien 25 kilo bultako txarrixek etorten diez. Gero guk egitxetxu hemen bosile betian, aile librian eta azten diez, eta gero ja bosilete pasauta gero, segun zoma kilo daukien gora bera, joten diez hiltegira. Eta danak batian, ero zema eta aztebeteko kontu, osan eramate dituzte honek? Generalien honek etorritxe bosile betera, karriaz bat egitzen dago no surten bidea bien txarrixak esplotaziotik. Dana normal badoi, ja badoki fetxa de salida. Eta gero, joeten diez, bitan datan o irutan datan. Eta gero egitzen gau hilebete bat deskanso, garbitasunak itxeko eta desinfektau itxeko esplotazioa. Eta gero, ostera be, hilebete pasote gero, ostera torten diez. Gerra asko moten da txarriak? Lan asko ez dago emuten. Ez dago emuten. Esaten dena da, badoko egun puntual batzutan ininbida. Ininbida, pastoria ipini, o anilla inbidia nien, o txorto bat ipini jakien nien. Baina bestala ez dago lan larri ez. Nik petzen dut, komplemento hona dala. Usaine, una ez dago hemen, azkenen txarrizek usaine baduko, Hombre, eta gaurko sargori xazetak eixau. Generalien neguen eta ez da goten olako usainik, Otzakin eta ez da, bakarrik nik gerten dut, generalien udapartien eta bero itxen dagoen egunetan. Eta zuek hori urte guztian zehar beti hemen txarriak azten deuzezu, ez? Osea, hori tarte hori dauko zuek desinfektatzekoa, bestela urte guztian zehar txarriak. Hori da. 10 hilabete txarrixek hemen. Hemen gure barazkik eta gure haragik eta burrukan da biltze pixkat, ez? Toki egiteko. Toki egiteko. Hombre, egia da gero hori txikitu egingo dala beti, eta gero atako du bere sustantzi guztia, eta toki egingo dute. Bueno, Maizkurrena, arrautza bota diozu, piperbeltza bota diozu. Intxaur muskatua birrinduta bota diot, eta jarraien beste osagaiek botatzea besterik ez da izango. Irina. Irina zena erabiluzu? Arrozanak asuntan. Gehien bat, gure despentsan edo gure hor biltegin denetarik dugu eta eskura neukana eta emategatik erabilera. Aukera ez. Hori da, hemen gure. Eta gaina bitu, horrela ere ikasiko genuke olako irinekin lan egiten zeren eta garinakin erresa da, oso molda erreza da. Baina hauek hori da, hauekin beste misterio bat bada. Burruka gehiago behar da. Egia da, etxian, ohitura daukatenak, ogia eta olako orea gehien batez, lantzera, beti azten gara, irin normalakin, da gero bate, ero gertatu alda, etxean norbait izatea,
glutenarekin arazoa dauzkana, eta orduan azten gara, beste irin batzuekin eta investigatzen, eta ikusten duzu ja neurriak ez dutela balio, lehen hor oinarrian erosen euskan neurriak ez dutela barrio, eta ibili barzara, orduan horrik ikasten duzu, entzuten, ikusten oreak zer eskatzen dizun, eta horren arabera badakizu nola jokatu behar dan, ur gehiago behar duen, irin gehiago, eta pazientzi izaten, segia da, batzutan lantzeaz, hasieran itxaskorra dan ore bat, landu iten baduzu, gero ja, suabe, eta, bueno, trinkoero bihurtzen da, Eta askotan hori itxura daukagu, itxaskorra da, venga, irina gehiago botako dio. Eta holan ez da bez, hartu, eta, bueno, pazientzia, landu, gozotasuna, irratia jarrita, nahi eta nahi ez, hori garrantzitsua da, eta venga, pazientzik. Zugaldia bat. Honekin bezala, azken finean oain inbar dituguna da, osagai guztik batu edo integratu. Horretarako, pazientziakin landuko du. Eta, bueno, hemen... Bero forma, sardeskakin ingo originalak bere horrekin, ero ez? Nik eta beko originala den, etxetik ibiltzeko modukoa. Ikusiko deu. Aukera bat emango deu. Gero hortik aurrera bakoitzak nahi duna, baina, bueno. Egia da inokiak esautzen baituzue, bakizue dauzkala, bere sardeska batekin, ero... Ala ere hori, suposatzen dut enpresetan izango dutela sisteman bat ingo diola hori, ez dut uste pertsona alkatelan. Makinak, zigor, makinak, baina bueno. Baina bueno, hori esate dute, badukala bere hori, ze trinkotu iten duela, inokiai ero holan batu iten duela. Baina nik etxean beti, iten ditut, hartu, eta sardeskakin ezer, polatxoa jun, mosten tak, eta venga. Bueno, hemen usaia apartekoa da, ez dakit horraino iristen zaizu, baina bueno. Urdai azpikoana. Neri honena iristen zaizu, parmesanoa eta onjoaren nasketa hau. Bueno, zopa berezi hauekin jarraituz, bueno, esan duzu alde batetik, ez? Bueno, esan dugu garbure edo ekarri dugu gora, baina horretaz gain mundu mailan badaude bestelako zopa, klase batzuk, tarten afrodisiakoak. A ber, venga, kontatu. Eta afrodisiakoena, Filipina inguruan iten den, izena du berez lan ziao, baino ere deitzen zaio bilatu nahi baduzue 5 zenbakia, sopa numero 5 deitzen zaio. Eta zer dauka 5 zenbakiak? Lehenengo eta behin... Arratza frejitok, kroketak, apatata frejitok, eta entrekota. Salda, barazkik eta bar, eta gero zezenaren, zati batzuk, non, esaten den gizonezkoentzako dela, salda hau, gehien bat. Eta zati? Esaten dien normalen? Sartu, ikusi zer horrik, sopa numero 5, edo 5 zenbaki sopa. Osa, barra biletatik, ero? O adarra, o ez dakit. Garetzen dut, Ikusi. Eta funtzionatzen du, funtziona? Ez dakit, diotenez, pilula urdinoaren urdezkoa da, edo izan da, garai asko. Ez jateko nik, nahi dut esan, lauseme alaba dauzkat. Espada. Baina, bueno, bestela babira, bestela bakizu zerrin dezakezun, hor badao zientziak argitzen duen misterio bat eta da, zer funtzionatzen dugu hobekiago, asko janda edo goze garenean gutxi janda? Osea, funtzionatu zer funtzionatu orokorren, burue, energikoki, fizikoki, azken finen burue, ongi onbarreko edo mentalki ongi onbarga ere gero ere... Osasun, neurrian janda. Nik uste berea dala, ez beti, nola da? Izatea neutroa ero, ez? Orekatu janda. Ez gutxi, ez gehiegi, ez egia da. A ber, zuk kriston tripaka da hartzezu, jaten duzu, ez da, garbure berdin zain, inoki hau ejan, gero hartu honen atzetik, holako xerra derba patata frejitxokin, da, gero kopa de la casa, eta gero ikastera juten bazara, ikastea zaila izango, hor hartu, eta telebista aurren eseri eta mandua erori artean. Hori adibidez zure dedukzio bada, baina badaude, honen inguruko azterketak eta ikerketak badaude. Adibidez, ikasteko garaian edo azterketa garaian ez, zer da hon zientifikoki frogatuta? Bueno, azaltzeko. Goze gaudenen edo tripe utxik daukegunen, jan aurretik gure gorputzek hormona bat askatzen du grelina izenekoa. Eta ikusi da grelina honek oroitzapena bat memoria eta azken finean ulermena aktibatzen ditula gure garunen. Beraz, grelina hori beharrezkoa daukegu. Jan ezkero grelina hori gutxitzen da. Noiz dagoen grelina bere osotasunen? Jana, horren horregatik gomendatzen da ikastea
tripa utzi daula. Eta beste ikerketa bat inda eulikin, honen ingurun, eta gauze berdin esaten du. Eta zein esaio gertatu, ikasten dagoela, nire ikasle garaian behintzat, hartu eta ikasten egon, da ja, bueno, zenbat egite ditugu, egiten genituen, 1000 buelta, oskaiura, ez da izan. Nik ez da idan, ero gozea, ero ikasten ez egotea, ero azukrea, bez, esate dute, azukrea, goiko hone funtzionatzeko behar dela, ez, gaina, beti, tendentzi hori gauza, pekatuzko gauzak jatea. Eta... Esaten dute, edo azken finean guri iritsi zaizkigun horrelako mitoak die, baina mitotik zientifikora beste pausua da, ez? Bizitakoa, nire esan, nik hartu, jaione, eta zu, ez dakit, ikasten egoten nintzenean, bueno, venga, 10 minuturo jaikitzen, hori. Oin bai egia ni funtzionatzen dudala, hobetoin ja badakit asko egiten dira, iluntzean, enaiz gai ezer egiteko, berdin, afaldu gabe, afalduta, ero zer. Baina goizean goiz, jaikita, igual, goizeko 5:00 o 6:00 ero, hartu eta ordenagailu aurren jarri eta hobeto lan egiten dut egunean zehar baino. Segia da hor, bueno, ez da ero, igual, kafesnetxo bat zerbaitekin jan eta eroia bikain. Baina bestela eguneko edozein beste, baskalduta gero, nita zaztu. Grelina hankaz gora ongo delako, baina, bueno, bida, azukrean aipatuta beste ikerketa bat inda, non eulikin induen, olako frutan xomorrokin, eta bertan ikusi duena da, eulik bitaldetan banatu ditu, bat, baraurik izan ditu eta besteak janda, ez? Eta kasu hontan, barauik izan dienak edo euki dituen hauek, goze daudenen olako azukrea murrizteko garaian hormona bat askatzen omen du. Baina guk ere hormona berdin omen daukegu. Orduan, hauei memoria garatzen omen zaie, eta guke berdin funtzionatuko omen genuke. Orduan... Bueno, horrela ere, beti bezala, pertsonak eta pertsona daude, batzukin gauza gertatuko da, beste batzukin. Eta eulik daude. Eta eulik egongo daude. Orduan, ez bat ez bestean, nik uste oreka, jaionek, lehen izan dugu, oreka. Baina beida, kontrako zadibidez ikasteko onuragarri izango da, tripe utxik izatea, baina erabakik hartzeko garaien ez. Eta horre beste ikerketa bat bideratu da. Jaione, zuk hori behitu, hori zenbat aldiz nire txian aitak esaten zuen. Euskal Herriko politiko guzti jatetxe batian sartu, kateakin itxi ondo, han hartu eta eserrez faltatzia, jatekoa, sedatekoa, eta hemengo arazo guzti konpondu arte kietoan. Eta nik usteot hobeto lan ingo luketela eta erabaki hobeagoak eta hartuko ziela. Eta hemengo arazok lehenago konponduko ziela. Mai baten inguru. Bale, esan dezu jan ondoren? Ez, han, maian daudela, eserita daudenean, gu kuadriako gineoten gae moduan, kontu kontarian. Bueno. Hartu kontu kontari eta hor erabakiak hor hartu behar dira, mai ingurun. Janakin. Ikerketa honen arabera esaten da. Ikerketak eta, jangabe dauden jendiak itxeitu ikerketa horiek, orduk eta orduk sartun da. Oiek ere jatetxian sartuko nituzke. Baina gomendagarri da okentzutea. Zeren eta hauek esaten da azken finen, zu tripe utzi baldin mazaude, epe laburreko erabakik hartzen dituzu. Hau da, erabakik miopek esaten dena, ez? Eta horre ere bai indue, goze dauden batzuk edo barau, ez? Erosketak egiten juten baza, tripa utzi daukazula, hartu eta karro alako mendi bat ingozu. Eta gaina izango dira pekatuk. Bitu zigorra da, etxetik ibiltzeko moduko olako, bai. Zer den, alde honetaraka moztu deu labanakin, bai? Alde hori bertan, edo bera, itxiko deu, sardeskan goitik bera inez. Beraz, alde hau formakin dao, eta besteari, mozketan arrailo horreri edo beste forma mago. Hor teknika ezberdinak daude, batzuk egiten dute sardeskarekin nolan dantza, biribilduta, nik horre bada, interneten bada dolako pila bat. Bueno, hau izan erraza da, baliagarria. Bueno, honek ero salda negozi behar ditugu, ez? Saldari utziko diogu bere denbora eta bien bitarte hortan, gure inoki guztik ingo ditu, forma mango diegu eta jarraian egozin behar die. Moitxez azalduko izugu. Gu bien bitartean Aramaio aldera joan eta Josebak ease kontatzen digu. Joseba, eta norbaitek zuen aragi eroprotu nahi badu, nun saltzen duzu, ero... Bueno, beixena eta txalana eta saltzen da Aramaioko arakinai, eta gero Amoroton dagoen restaurante baten, itxen dauela jan preparatuak,
eta dauko izena elikatu.com. Hombre, Aitorreri. Aitorreri. Txorinen egon zan, bai, osea, berein produktuak ona ziela bainekien, baina ja sekretu bak izena. Zuen okelia. Eta gero transgeniko barik azten gaitxu baitxalak eta baitxarrixek eta betek bere puntu emuten zo. Eta txarrixak eta honek nun aukelia honena? Txarrixena joeten da Euskal Herriko labeldun karnexixetara, erakinetara, eta gero supermerkatu handixeta bai, BM, Eroski, eta horretara. Konfiantzako produktua, bertakoa. Hombre, badana labelduna da eta garantia bat emuten dugu. Bueno, eta horren zundot, pare basari, ero iaz be 2008an irabazin izan duen, ez? Esplotazio honena, ero berrundalaro eta lautik? Bueno, Araban gutxigo izan ginen, Euskal Herri mailan berrundalaro ongo ginen. Bai. Baina Araban igual ongo ginen, ez dakitx, 50 baserritarren artien, 2017 eta 2008an emuztien Arabako okela guzti baterik onenaren saria. Bueno, hori motivazio hona izango, ez? Hombre, bai, emuten daue, idiarra purtsatozta aurrera jarraitzeko. Ze, azkenean, beti esaten dana, ez? Basarriko lana, egunero hemen ongar da, Josa. Hori da, hemen ez da deskantzorik. Ni espana etorten, nire ama, edo beste bat etorri bida. Honek oporretaz ez da ulertzen, ez dakiz ez da hori. Nik ustenak gaur egun ez dakit, ez? Olan pixkat elektroniko ez da ezer lan sistemarik bertan egon bihar. Bertan egon bihar, hemen ez da samurre egunero konpaginetie familixa eta baserrixe ez da samurre konpaginetie. Eta musikarik ipintzatzen zu? Hori... Beixei? Beixei da? Euskai Irratia. Euskai Irratia goixetan. Entzun dozue, Euskai Irratiakin okela onena. Bueno, eskerrik asko, Joseba, benetan placer bat izan zen. Eta astu izitzaidan, esan izun, bere ama zan. Refreidora hori olio gabekoa eta berze moz doan. Zanion, oraindik ez duzula hartu, baina galdetu zian. Laizter izango da, lasaion izango duzu gure berri eta gure freidoran berri. Horre, egingo zu, ez? Aldizkariak egiten dute moduko olako test bat hartu eta ISO 9.000. Merezi duen, ero ez du merezi. Bueno, salda iragazita, ez, Jaione? Salda iragazi du, kasu hontan barazkik atera ditu eta gure zopari botako dizkionak baztertu ere bai. Zer botako diogun azenarioa zatituta eta arbia ere bai, eta bestalde aragia. Honako txankarzati hau eta ezurretik askatu zaigun, urde azpikon ezurretik askatu zaigun. Urde azpiko hori, bale. Hemen niokiak egiten. Niokiak egiten, hoi da, behin forma guzti eman diogunen eta denak erabili ditunen, jarraian egosi besterik ez dau bota eta gero goraka altxatzen dienen puntu izango litzeke ateratzeko. Gutxi gora bera, ja. Bai, 2 minutuan egiten, 2 minutuan, hau da, irakiten dago, botatzen ditugu niokiak uretara eta gora igotzen dien momentuan hori da, egin da daudenan seinale. Atera, eta, gugoin sopan ingo ditugulako, baina bestela oso ohikoa izaten da, sartagi batean gurin pixkatekin eta salteatzea eta hor botaldigu nahi duguna. Nik ala imar ditote, eta gero sopara berriro? Azken zinen honek emango dio, itxiken dio, kurruskari bihurtzen da. Bai, baina eta sartanian ze oliba olioakin? Oliba olioakin, gurinan ikuste gehiagitxo ere. Horrekin ingo diozu, txigortu bat emango diozu? Bai, itxi, azken finen hau dena esaten dena seiar, olako gorri puntu bat, bai. Bueno, gero probatu zigo. Hor, niokin nik badut horre errezeta liburu bat, eta badaude nioki normalak hauek, eta ero daude batzuk, ez da izena nola dan, da di nioki erraldoiak. Oiago nioki puskak, zahaztu? Eta ez da, bakoitzan dako razioan 2 nioki erosartzen dira bakarrik, azkenean, kontutan izan hemen, irina eta patata eta beste ez daukagula, betetzen du honek. Eta aukeran, erosketak egitera ero, junber bagara ero, beti hau janda gero, olako batzu janda gero, ez? Bai. Pozik, izaten dena. Bai, hori ez deulen jorratuta garatu, baina bai, pozik, gehien bat hori. Erabakik hartzeko garaie denen, adibidez, banketxera joan eta hipoteka sinatzeko garaien, hor, hobe... Janda, ze gainekon esan dakoa, epe laburrerako etekinek bestik ez omen ditu ikusten eta beti pentsatu behar da, edo pentsatu behar litzeke etorkizuna. Gozekin jun beharren, igual 200.000 bari, 250.000 euro eskatuko ditugu, eta gero horrek buelten behar dira. Ez eskatu bakarri, baizik eta, promesa egiten dizguten hori, biharko bertako baldin bada, Karri. Ero kontu batzen zen, ai ama, ustetzen zen galtza gabe.
ze indiat, edo ze indiat, ez? Alperrik, nero alperrik. Bueno, hemen gure olioa berotzen esan bezala eta gnocchi hauek gora egiten duten momentun atera eta bertan txigortuko ditu. Jarraian zingo deun beste eltze honetan ingo ditu gure barazkitxoak zatitu, pixkat gorritu edo, bai, azken finen oso beste kurruskari txiki bat ematen dio. Salda gehituko diogu, gnocchia gehituko dizkegu eta zia zerbak bertara botako dizkegu eta egosketarik gabe, esateko. Bido, badoaz. Hemen, behin baino gehiotan aipatu dut, ez? Pure bat, barazki pure bat egiteko garaian, ez? Barazki pure bat berez, bueno, hartu eta salda batean barazkiak egosi eta birrintzia baino ez dago, ez? Baina beste gozotasun badauka barazki horiek aurrena erregosten baditugu olio pixkatekin. Erregosi, gero bertan botan, buelta batzu, patata gero bota, eta gero salda botatzen badiogu, beste puntu badauka pure horrek, ez da berdina. Errezaldera ikera, hori hartu, uretan ero saldaten egosi barazkia, gero birrindu eta jazta, purea, ero krema dena alakoa, listo, inda izango genuke. Baina aurren erregosten baditugu pixkat. Bada ez bada, Bai, ze hemen bestela, oin, gaina Alberto hor dago distantzi batean nik usteot, horri bidiko, zaion iritsiko lako perdigonazo bat. Nahi oso nik bosten jutea zerbaitero? Banoa, listo, lasai. Bole. Hau, aparte utziko deu, eta listo, hemen, olioa berotzen, honi ere gehituko diogu, sua. Eta honi hemen esan dako, ez? Salda iteko erabilitugun barazkiak eta gorritu pixkat. Olio gutxi, zeren eta honeke koipe aldetik edo badauke berea, beraz, bi azenario etxo. Bai. Hau baskaltzeko, jaiona faltzeko ez. Bueno, baldin eta lotara nola joan nahi dezun, ikasteko edo ez ikasteko. Ero zorrotan jun batzan, ze horre ez hemen baukago itxura, ez? Berando afaldu eta gero, karo, era juten zara, afaltzen mazu beratziretan, eta marterretan horra juten maza, digestioa horre, oian egiten da, hori be, gobendeo harria ez da, horregatik, komeni da lehenago, afaltzea. Bira, zigor, ikusi. Bai. Hau beste kontu bada, hau beste, Nik egun batean inuen sopa bat, eta inuena da, sopan bertan egozin nituen gnocchiak. Osa, gnocchiak bertan sopan, eta ero hor zigoazten. Eta ero hor bertan. Beste aukera bat. Hau fin moztuko deu. Arbia. Hori Joseba txarrik harrapatuko balukete, ero behiak ere. Bueno. Nik egia esan gure etxean beti arbia jaiona izan da, gana guai ematen zitzaiola, beti. Etxerako ezan erabiltzen. Bueno, baina hemendika kanpora aterata bada oitxure arbie bere horretan entsalada modun edo jatekoa, Bueno, atzo aipatzen genduna jaione, lehen garai batetan barazkik eta ziren hori, animalintzat eta pobren eta janarie. Eta gaur egun ja, barazkia bere tokia daukate, eta badakigu beraien onura zeintzu dien, eta piramidean ero denalakoan badakigu ja, zenbat aldiz, astean, egunean jan behar ditu. Gordinik egosita, baina barazkia janin behar ditu. Eta sasoian sasoikua, aldala. Bueno, hau ere barrura, esku garbitu. Zeu zaina. Festa, zigor, Bai. Hau da, eta koiarakin. Barrura. Eta hemen, jaione, txitxirioak ere bertan etzien gaixi hongo, saldakoak. Bitu, honekin inbardu nik. Atorren astean igual baukago, bitu, trapuzarra ero... Errezeta hori bakizu zotzuzu? Gana hartu eta saldako... Bitu, horako mis bat, egun baten kuadriak batek aldetu zian. Ziga horrin bardu egun baten hartu, eta salda nolain eta ero saldako dena nola aprobetxatu. Eta, errezeta hau bala baita, holako zerbait, salda hon batein, eta ero saldako osagai guztiak erabili gero. Ze azkenean hori beti izan da, gure txia mintzat nik salda egiten dudanean, txitxirioekin ero humusa, ero labean txigortzen ditut, barazkiak erabiltzen dituzu birrunduta ero, aragia txankarra ni normalean etxean piperradan jaten dut, hartu piperra bat egin eta txankarra piperradan gure etxean gainan ikor. Uste lehitza eskolan gu ja laukitan da moztuta, baina ni nire etxean, nire tia bibin etxean beti izan mamurtuta. Osa, dana harik aterata, holan jan izan da beti, osa,
Olako pasta bat izango esan moduan. Hori izan, bikaina. Ba, hor ez da gutxiago izango. Hau itzaldu izazu, eman ningo jote gurra, Ez eman, nahi ta itzaliet zigor. Nahi ta itzaliet zigor. Bale, parkatu. Beti gote zen ez borrokan bererekin horrekin. Adiskidetu geha, lasai hon. Bale. Bueno, jarraian zerbitzatzea besterik ez da, eta nik uste honek apainketak gutxi behar dula, zeren eta ja kolorek berak ditu, edo berak dakarzki. Eguneroko, ez? Osa, eguneroko plater bat, etxian betiko lan. Hoi da. Isiltasuna. Eta hemen, besterik gabe iradokizun gisa apaintzeko. Ibermin pixkat. Jak, listo. Gaurko arain deu ba. Nerian sopai botaldi zu pixkat. Lasai, katiluka botako zioat. Dastatu daigun. Usaia bintzat. Congratulations, my friend. Thank you very much. It's very good. Jo, gaurko gaiekin jorratuta, Jaione, lotuta. Zuk, erabaki garrantzitsuak nola hartzen juzun? Sabela beteta, utzik? Alden bezala. Baina, bi hartxorien etorriko za. Bea, abian dakon pentsatuko eta esango ditut. Jaione, hori ezin duz, baina etorriko za, bai eres. Esat ditut, hau jan ondoren pentsatuko dut eta esango dizut. Bueno, filosofatzen jartzen zaigunean, gaina boiara bat eskuan daukadana, akabo. Hor, ja, berian atrintxeratu da, eta hau da dagoena. Jakiteko bihar datorren, ba hoxe, zue piztu beharko duzue TV, eta gurekin arratzaldean hemen egon, aldarte honean, eta sasoi honean. Beraz, arratzalde hona pasaba, honein Jaione. Eskerrik asko muxo handi bat hemendik denoi. Eta bihar arte.